Okerkale irratia. Merkataritzaren garapen estatalak merkantilisten pentsamendua bultzatu bazuen, kapital produktiboaren garapenak ere izango ditu bere defendatzaileak. Tartean, fisiokratak, garaiko Frantziako egoerari erantzungo dietenak. Gaur, bihar izan dadin, fisiokratak. Kaixo eta ongi etorri programa berri honetara. Gaurkoan aurretik hasitako merkantilisten ariari jarraituz, fisiokraten pentsamendu ekonomikoaz arituko gara. Fisiokratak Frantzian kokatutako eskola ekonomiko bat osatzen dute, eta haiez hitz egiteko euren kontestua ulertu beharko da. Zehazki 18. mendeko Frantzia. 17. mendean, Jean-Baptiste Colbert, Louis XIV ministroak, ekonomiaren eskuartze estatala eta jardun merkantilista, nolabait Colbertismo deritzon aldaera batean jarri zituen martxan. Balantza komertzialaren sistema bera ere bai. Balantza komertzialaren sistema importatu baino gehiago esportatzean oinarritzen zen, diru iturri gisa hori izanez, eta horrela dirua metatuz herrialderen barruan. Industria eta merkataritza nazionalaren garapena bultzatu zituen, monopolio eta estatu fabriken sorkuntzaren bidez. Barkuak eraiki, Indiarekin merkataritza auspotu zuen, eta Amerikako koloniak sortu ere bai. Frantzia garai hortan Europako herrialde merkatari eta industrialetako bat izan zen. Hala ere, biztanleriaren gehiengoa nekazari pobreek osatzen zuten. Nobleziaren ordainarazpenei eta ordaindu beharreko zerga guztiei aurre egin ezin da bizi ziren nekazariak. Eta honela, industria kapitalistak garatzeko zailtasunak izango ditu, eta Frantziak mundu mailako merkatuaren domeinuko borroka galduko du Ingalaterraren aurka. Izan ere, industria kapitalaren garapenerako oztopo nagusia ezen politika merkantilista izan, baizik eta nekazari pobreen gainean eraikitako aldi bereko sistema bikoitz bat edo monarkia absolutu gehi sistema senyorial feudal bat aldi berean mantentzea. Hau da, indar produktiboen garapenaren eta zaharkitutako erregimen sozialaren artean talka bat zegoen. Herrialdea ezin zen garatu, ordura arte mantendu zituen harreman sozialak betikotuz. Honela, Frantziak lurra lantzeko forma burgesetara igarotzea behar zuen, nekazaritza garatzeko. Eta horretarako bi modu posible zeuden. Batetik, jabetza lurjabe handiena izatea, nekazariak kanporatuz, eta partzela handiak nekazari kapitalisteik alokatuz, nolabait Ingalaterran egin zen bezala, edo beste aukera nekazariek lantzen zuten lurraren jabetza lortzea, ordain feudaletaz askatzea lortuz. Bigarren bideo izango da Frantziako iraultzak hautatuko duena, eta honela Frantzia nekazal jabetza txikien herrialdea izatera pasatuko da. Baina hori 1789an emango da. Iraultza eman aurretik lehen aukerak zirudien modu bakarra. Hau da, jabetza lurjabe handiena izatea eta hauek lurrak kapitalistei alokatzea. Nekazal erreforma kapitalista bat bilatzen da landa burgesia indartzeko, tartean lurjabe handiak ere bai, eta hori izango da fisiokratek defendatuko duten erreforma mota. Fisiokratek jarraitzen zuten azken finean eredu ingelesa jarraitzea zen. Zekalen edo zerealen merkataritza eta esportazio askea bilatzen zuten, horrela aurka egiten zieten prezioen murrizketa eta barne kontsumoa indartzera bideratutako politikei, eta alokatzailei zerga kentzea ere defendatzen zuten.
Guzti honi oinarri teorikoak eskaintzen saiatu ziren. Bide honetan, François Quesnay, 18. mendeko ekonomilari eta zirujauak, ekonomia kapitalista osotasun gisa aztertzeko lehen saiakera egin zuen erreprodukzio sozialaren bere teoriarekin. Aipaturiko testuinguru honetan, Frantziako politika merkantilisten eta zerga politiken aurka hasiko dira hainbat autore. Bois Guilbert, Vauban, Mariscala, Argenson, horren ezaguna den laissez-faire aldarrikatuz, gerora Journaik laissez-passerekin osatuko duen aldarria eta beste bat. Kontestu honetan bi talde berezi osatuko dira. Bat Journairen inguruan eta bestea aurrez aipatu duen Quesnayren inguruan. Bi taldeak egongo dira politika merkantilisten aurka, baina lehenak, hau da Journairenak, hiri industria eta merkataritzaren garapena oztopatzen zuten mugen aurka egingo du. Talde honek ez du balio teoriko handiko lanik utziko. Quesnayren taldeak ordea, bai. Quesnayren taldeak nekazaritza eta landa burgesiaren alde egingo du. Izan ere, hiri burgesiaren indartzeak nekazaritzaren kontura industria eta merkataritza bultzatzea bilatzen zuten politika merkantilisten alde egin zezakeen. Eta hori fisiokratek ez zuten nahi. Fisiokratek nekazal jabetza txikia eskala handiko alokairuagatik aldatzea oinarrizkoa zela uste zuten. Eta aurrez aipatu dugun bezala zekaleen esportazio askea aldarrikatzen zuten eta baita zergagabetzea ere. Izan ere, fisiokratentzat nekazari aberatsak lurrari ongarri eta lan gehiago emateko baldintzetan daude nekazari pobreak baino. Honela, produktua eta lurraren errentabera handituz. Politika merkantilistek ordea, landagunea hobekuntza hauetarako aberastasunik gabe uzten dute. Eta horren aurka agertuko dira fisiokratak. Pentsamendu hau ulertzeko gakoa agian honakoa da. Fisiokratentzat nekazaritza da, nekazaritza kapitalista, naiz eta ez duten horrela definitzen, aberastasun iturri bakarra. Haientzat, hiriko biztanleria, merkatariak, industrialak, klase antzu bat izango dira. Eta klase horretan sartuko lirateke baita ere lanbide liberalak, neskameak eta bestelakoak. Honela, adibidez, Quesnayk 3 klase bereiziko ditu. Lurjabeak edo jabeen klasea deritzona, lurra alokatzen dutenak edo klase produktiboa eta azkenik klase antzua. Aipatu merkatari, industrial eta barrekin. Honela, fisiokratentzat lurra alokatzen dutenen etekina euren eta euren kapitalaren, nolabaiteko kapitalaren erreprodukzio kostuek osatzen dute. Hau da, zehazki elitzateke etekinik egongo. Lurra alokatzen duten pertsonek jasoko dute bakarrik euren erremintak eta euren burua erreproduzitzeko beste. Honela, irabazi guztia, hau da, horrez gain ateratzen den guztia lurjabearentzat izango da eta errenta neto gisa jasoko du hau. Soldatapeko langileek ere euren erreprodukziorako minimoa kobratuko dute. Beraz, batetik edukiko ditugu lurra alokatzen dutenak, euren dirutik erremintak erosiko dituztenak eta kasuan kasu soldatapeko langileak kontratatuko dituztenak, eta trukean jasoko dutenak, soldatapeko langile horiei ordaintzeko justua, eurek bizi ahal izateko justua eta erremintak mantentzeko justua. Hortik gainera gelditzen den irabazi guztia edo etekin guztia lurjabearentzat izango da. Eta errenta neto dituko zaio. Esandako bide honetan sakonduz, fisiokratentzat nekazaritza lan produktibo bat da. Alokaiatzailearen erreprodukzio kostu ez aparte, soberakin edo produktu bat ematen duelako, produktu neto bat. Aipatu bezala, lurjabeak errenta gisa jasoko du irabazi hau. Industria aldiz lan antzua izango da, produktuen balioak ez dituelako bere produkzio kostuak gainditzen. Hau da, fisiokratentzat, industria produktuen prezioak balioko du lehen gaien eta erreminten kostua eta langileen kostua soilik ordaintzeko beste. Hau da, nekazaritzak soilik sortuko du aberastasuna eta
industrian ez da inolako aberastasunik sortuko. Nola ulertu dezakegu hau? Balioaren sorrera fisiokratek lurraren produktibitate fisikoarekin nazten dute nolabait. Pertsonen arteko harremanaren ondorio den balioa lurraren emankortasunarekin nazten dutela, esan dezakegu. Eta honela lurraren errenta justifikatzen dute. Errenta hau lurraren emankortasun fisikotik dator, baina produktuaren balioa bere produkzio kostuak bestekoa da. Nola ulertu daiteke hau guztia? Fisiokratek honelako justifikazio bat emango diete. Oinarrizko prezioa edo kostu prezioa eta lehen eskuko salmenta prezioa desberdinak izango dira haientzat. Lehen eskuko prezio deituko diogu produktoreak produktua saltzen duen prezioa. Euren ustez, industrial eta artisauen arteko konpetentzia askeak prezioa produkzio kostuetarantz gerturatuz joatea eragingo luke. Hau da, esfera industrial edo artisau honetan, gainbaliorik sortzen ez denez, prezioak kostu hutsetara gerturatuz joango lirateke. Eta nekazaritzan aldiz ez da hau gertatzen. Baina noski, nolabait justifikatu behar dute inkoherentzia teoriko hau. Zergatik nekazaritzan gainbalio bat sortzen den eta industrian ez. Inkoherentzia teoriko honen aurrean lurraren emankortasun edo materia berria sortzeko gaitasuna aldarrikatuko dute fisiokratek. Eta honekin azalduko dute natura edo espeziean agertzen den produktuen soberakina. Hau da, nolabait argudiaketan baliotik produktu kopurura pasatuko dira, gain baliotik gain produktura, eta justifikatuko dute gain produktua ematen den leku bakarra nekazaritza dela. Esan dako hau nolabait irudikatzeko adibide bat jarriko dugu. Demagun garia daukazula, lana egiten duzula eta tresnak erabiltzen dituzula. Hortik lortzen duzun gariarekin egindako lana, tresnak eta hasierako gari kopurua berdin du eta soberako gari kopuru bat izan baldin badezakezu, hori aberastasun berria da. Hori edo, hau salduta lor dezakezuna. Agian, honela hobeto ulertzen dugu nola nahasten duten fisiokratek lurraren bidez produktu berri gehiago sortzeko gaitasun edo aukera hori eta benetan balio gehiagoren sorrera. Eta honen gainean eraikiko dute euren teoria guztia. Horregatik defendatzen zuten zergak lurjabeen gain jarri behar zirela. Lortzen zuten errentaren arabera. Izan ere, beuren planteamenduaren arabera, soberakin edo ateratako aberastasun guztia lurjabeak jasotzen du errenta gisa. Beste guztiek euren erprodukziorako justua. Honela, nazio batek bere aberastasuna handitzea merkataritzaren bidez dirua lortuz bilatu baino, produkzioaren edo zehazkiago esan da nekazaritzaren produktu volumena handitzearen bidez lortuko luke. Fisiokratak komertzio eta industria askatasunaren aldekoak dira. Eta ekonomista klasikoek egingo duten bezala, kapital merkantilaren interesak kapital produktiboaren menpe egotea aldarrikatuko dute. Hau da, salerosketan oinarritutako irabazia lortzen duten kapitalen interesak produkzioan oinarritutako kapitalen menpe egotea aldarrikatuko dute. Gainbalioa nekazaritzan bakarrik sortzen delaren ideia hori izanagatik fisiokratek ekarpen desberdinak egingo dizkiote pentsamendu ekonomikoaren garapenari. Ekonomiaren ulerkera nazionalaren aurrekarietakoak izango dira eta merkantilistek egin ez duten bezala analisiaren fokua trukean jarri ordez produkzioan jarriko dute. Beste alde batetik, hasieran aipatu dugun Kesnairen erreprodukzio sozialaren teoria izango da euren ekarpen nabarmenena. Kesnairen erreprodukzio sozialaren teoria labur aipatzeko izango litzateke sistema produktibo osoaren eskematizazio bat non bertan jasotzen den klase produktiboa, klase inproduktiboa eta lurjabeen klasea deritzen sektore horien arteko trukea nola izango litzateken. Sektore produktiboak errentak ematen dizkio lurjabei eta lehengaiak eta bizi-baliabideak klase industrial edo inproduktibo horri, klase industrial inproduktibo horrek baliokide bat tzuliko die arropa edo bestelako gisa eta errentistekin ere antzerako harreman bat
edukiko dute. Nolabait esateko, eta interneten bilatzen baduzue, errazago ulertuko duzu agian, sistema oso batean baitan ematen diren trukeak eskematizatzen ditu Kesnaik. Beste alde batetik, kapital finkoa eta zirkulantea bereizten ere lehenengoak izango dira. Hauek bien balioak duen zirkulazio abiaduran oinarrituz. Hau da, produkzioan osorik sartzen diren edo apurka sartzen diren haren arabera. Nolabait esateko kapital zirkulantea izango litzateke lurrean ereiten den hazia, urtetik urtera guztiz gastatzen dena, eta gero berriz sartu beharko dena, eta kapital finkoa izango litzateke adidez atxur bat. Urte bat baino gehiago erabil dezakezuna eta nolabait ere bere balioa urtetik urtera sartzen joango dena bera aldatu gabe. Euren hitzetan hala ere aurrerapen primitibo eta urteroko aurrerapen terminoak erabiliko dituzte kapital finko eta zirkulantearen ordez. Aipatu dugun Kesnairen erreprodukzio sozialaren teoria horri helduz, ekonomiaren periodikoki errepikatzen den erreprodukzio prozesu gisako ulerkera ere hemendik etorriko da. Honela, herrialde baten aberastasuna urtero berritzen den produkzio prozesu baten ondorio izango da, eta produktu nazionala klase ezberdinen artean banatzen delako ideia ere ekarriko du. Hauek oinarrizko ideiak izango dira ekonomia politiko klasikoan. Fisiokraten beste hainbat ideia, Smith, Ricardo eta abarrek hobetuko dituzten arren, mende bat pasa beharko da norbaitek, Marxek, erreprodukzio sozialaren teoria garatu dezan. Fisiokratekin amaituz joateko Isaac Rubinen hitz hauek ekarriko ditugu. Horizonte burgesera mugaturiko joera zientifiko orok bezala, ekonomiaren forma burgesa ekonomia orokorraren forma betiereko eta natural gisa hartzen dute. Honela, kapitalaren forma sozialari ezikusiarena egin eta kapital gisa funtzionatzen duten produkzio baliabideen funtzio teknikoetan zentratzen dira. Merkantilistek balio lanaren teoriaren lehen formulazioak eman bazituzten, gainbalioaren arazoa planteatzea Fisiokraten meritua da. Ondorengo aurrerapen zientifikoa balioaren teoriaren eta gainbalioaren teoriaren arteko sintesi bat garatzeko saiakeran oinarritu zen. Arrakastaz Marxek erdietsi zuen sintesi. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Okerkale irratia.